Berriro ere hemen elkartuz, egunon zelan zaudete, ona heltzeko amaiketakoaz, kendurik hainbeste neke. Beste urte batez mairuko koba, goraino duzue bete. Zoragarriak zineten eta zoragarriak zarete. Zuei eskerrak mairuko koban, euskara usaindu daiteke. Batuta gauden, gutxienez 400 zoro, urtean baten bihurtzen gara, euskararen espeleologo. Naiz euskararen bidean berez aurkitu hainbat problema, oraindik ere ez zaigu ahaztu hemen batzen gaituena. Tarteka dugu barre mozio, ta tarteka gozamena. Goza dezagun bada gaurkoa, baina hori ez da dena. Jarraizazue koba honetan eta euskaran barrena. Hau ikusita ni geratzen naiz, momentu batez gaur lasai, ikusten baitut mendizalea, euskaran alde ere bai. Baina honekin jarraitzekotan, naiz biokaren oso gai, gu ziur gaude zuek zaudetela, oraindik beste askon zai. Gu geroago egongo gara, has dadila oketalai.
hemen gaude, beste behin ere. Banderola eta argazkiak hartu eta urtero bezala plazaren erdigunera irten gara. Milaka urte darama hemen gorriaren magalean kobazuak. Herritarrentzat zabalik, behar duten guztiontzat, eta gure herriaren kulturarentzat ere goterlekoa izan da. Euskaldun izatea zeinek ezazen aspaldi konturatu ginen, eta agian, hasieran bertan, ekibokatu ginela sinetsi izan genuen. Mundura, Euskaldun sortzean, edo gero, iraultzaren borrokatik, apartatzen jakin ez genuen. Nola aldatzen diren gauzak, kamarada, edo ez. Gauzak ez dira inbeste aldatzen. Asteburu, errepidean aurkitzen gara. Oraindik ere, milaka kilometro egitera behartuak gure senide eta lagunak ikusi ahal izateko. Aurtengoan ordea, badugu zerekin poztu. Gure herrikide den Jose Angel Otxoa Deribe etxean dago. Bai, etxean, 30 urte luze herritik kanpo. Bazen garaia! Baina dena ez da postekoa kasu honetan. Jose Angel gaixotasun larriagatik askatu behar izan dute. Eta gaixotasun horren ondorioz, gaurkoan ezinezkoa izan zaio hemen gurekin egotea. Beraz hemendik gure ongi etorri eta besarkadarik beroena, baita bere senide eta gertukoi ere. Eta badugu zerekin kezkatu eta larritu. Beste 57 kide irailetik aurrera Audientzia Nazionalean epaituak izango dira. Gure senide eta lagun preso eta iheslarien eskubideak defendatzagatik. Eta orain, guri dagokigu, elkartasunari elkartasunez erantzutea. Eta horregatik, datorren larun batean, Bilboko kaleak beteko ditugu. Ez gara gehiago luzatuko, hotza amaigabea delako, baina gura hotza ez. Besarka dondia Jon, Jose Mari eta gainontzeko euskal preso eta ieslariei zuekin gaude denak etxan egon arte, hemen jarraituko dugu. Hau pasue! Dirudien ez elkartasuna ezin da
denak etorri eta gehiago ez da ia joa. Aurreko dantzariak aipatu bazuzen, ze argi espektakulo montau duten hemen. Nik izan ote banu dantzetako hemen, jarraituko nuke olakoa izan bazen, jarraituko nuke olakoa izan bazen. Presoak eta dantza, gaur biak eskutik aipatu nahi nituzke, gaur nago lekutik. Naizta igual zuentzat, ez du esan nahi dutik, ari dute naiz pasako, beraien argutik, ari dute naiz pasako, beraien argutik. Argutik pasatzea, tokatu azkuri, nik behintzat enuke nahi egitea hori. Naiz gure saioan, egongo denongi, nik ere nahi dut marro fosforito hori. Nik ere nahi dut marro fosforito hori. Margoak nahi dituzu zure azalean, sartu nahi zenuketa gaur nobedalean, baina gure kasuan ez aldaka aldean, nahiko brillo daukagu azal kolorean, nahiko brillo daukagu azal kolorean. Marro kolorearena ezin dizut pasan, metafora izan da nahikoa eskasan. Egia esan igoeran izan dut latza, ta beroaldia orainik niri ez zait pasa. Beroaldia orainik niri ez zait pasa. Beroaldia duzu zenbat konpromezu, ta kolorea nahi du hortaz dago itxu. Nahi baduzu txamarra kendu dezakezu, eta Espainiak gore jarriko zaizkizu, eta Espainiak gore jarriko zaizkizu. Kritika txiki bazen, hola jarri enfin, konversazio bat ezin da zurekin, ni oso gustora nabil txamarrarekin, etxera buelta nahi dut atzamarrarekin, etxera buelta nahi dut atzamarrarekin. Ez du Juanito izan nahi, horrek ere traba, alperrik gabiltzen, trialari trialara, hotz olaz Salvador presta, ikusazu ara, salba gaitzazu edo luzatuko gara, salba gaitzazu edo luzatuko gara.
Bakearen oihartzuna, takea. Lainkortasunaren izenean. Une ingrabidoa izarapean. Orantzaren antzarik gabeko bidean. Inolan Salvador naiz, nire ondoan gitarrarekin Jagoba Salvador. Oraindikan xokean gaude ikusi egunagatik, mila esker gonbidapen honengatik. Naia gustoko duzuen. Hau da, nora?
abestia jotzeko kolaborazio berezi bat daukagu. Zuekin zigoetiko txalapartariak, hemen inguruan dabiltzanak etor daitezela, mesedez, txalo bat behintzako. Gentozela jakin genunean proposatu ziguten txalapartarekin batera abesti bat jotzeko aukera eta, noski ilusio zartu genuen. Abestienek erabaki buruz hitz egiten du. Lokarriak du izena. Garriak eskatuta gertu naiz topatean Giz ezagutu ez nauen leiza ez eta hotzean Sua piztu zaizu berriz norain itzali ezean Baietzaren eta ez etzaren artean nagoen artean Nabil erantzunen saiakeran Galdera ikurrak zintzinek Hausaian buruz bera Ta berriz xaguxarren antzera Gauero bizirik Egoak doaz iparrera Egoak doaz iparrera Beti aukeratu egan aramon pestea Gaur xaren zen gaztea entzuntan bada bizia Realitate kolpe bat harmonien disonantzea Ta ni erantzunen saiakeran Dera ikurrak zintzileik hausaian buruz bera Ta herriz xaguxarren antzera Gauero bizirik Egoak doaz iparrera Egoak doaz iparrera herritar guztiei horrelako harrera egiteagatik behar izan dugun guztia eman diguzue eta egia esan esperientzia ederra izan da honea etortzea guztiagatik, eskerrik asko. Jarraian datorren abestiak sustraian, izena.
Goian nagoela, dena txiki egiten da, handi bilakatzean. Preso bizi denak, bertigoa bat-batean, lurretik aldeantzean. Baina erori eta oinak gravitateak iransten dituenean. Bi aldiz galdezka, zer da realitatea, zer galtzen dena airean. Oinak lurretik eskedeskai, urruni makinatzeko gai, gravitatearen indarrazkai, ez dut inongo sustrairik nahi. Uzten bakarare, antzi dugu norantza, berrik gabeko ardatza. Zuhaitzak bezala, sustraiak estaltzean, galdu gara bidean. Erroei egoak ezinbeste zernatu zaizkie. Oraindik ez dakit airerako baliote duten. Oinak lurretik eskedeskai, urruni makinatzeko gai, gravitatearen indarrazkai, ez dut inongo sustrairik nahi. Oinak lurretik eskedeskai, urruni makinatzeko gai, gravitatearen indarrazkai, ez dut inongo sustrairik nahi. Ez dakit nagoen, negan egiteko prest, lurretik altxagabe. Auskalo sustraien, da besteko behar horrek, ez gaituen gati batzen. Konturatzerako amaierara iritsi gera, azkenengo abesti parea joko dugu eta, bueno, berriro ere eskertuko dizuet etorri izana, ez zaituzet ikusten, baina jakin badakit hemen jende asko dagoela eta, bueno, egia esan egiten duzuen ritual hau mantentzen duzuen urte asko gehiagotan. Abesti bat sortzen duen garaian, nik behintzat sortzen duan garaian oso momentu bakarti bat izaten da eta bueno, egia esan oso berezia abesti batek argia ikusten duenean gero jendeak bere egitea eta abesti berarekin mila historia ezberdin kontatzea zuengandik jasotzea eta bueno, abesti honekin esperientzia ezberdin asko entzuteko aukera izan dut eta bueno, niretzako oso magikoa izan da, korapilatzen izena du abesti honek.
Itxoiekin behiratzen zenidan, esan ez bezala ez zaitez joan. Ani zure gogoz berriz, buelta ematerakoan, sentituz momentu oro nola. Zure usainari handikoan, eskuak poltsiko eta neta. Zure zaporean, korapiatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola eskatu. Korapiatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Korapiatzen jarraitzen badugu, ez du jakingo nola eskatu. Korapiatzen jarraitzen badugu, nola asmatu. Honekin bagoaz, duela urte eta erdi kaleratu genuen nire izena izenekin lehenengo estudioko lana, eta ordundik zuzenekoak ematen gabiltza, eta oso eskertuta gaude dugun harrera honekin. Diskoak ekarri nahi nitu, baina oso goiz etorri gara eta kotxean aztu ditut, horretik nahi badu behian hitz egingo dugu. Eta, kamiseta eta botxa batzuk baditut hor eskuz serigrafiatzen ditugunak, eta horretik nahi balu gero elkartuko gara bai. Eskerrik asko eta hau da disko honi izena ematen diona bestia zintzilik izena.
Venga, ba. Baduzu haria, manzaizu egia, ez ez duzu ikusi atori etxea, txiltasunak iltasun ez irekia, ez ikatrizatu gabeko zauria, oa ea, oa ea,
eskatu diot nik, Jakobak gitarrarekin, dun abilentzirik, ta horrelako ahots gozota ederrik, nire askantateak lotxa ematen dik. Gure honena ez dago afinazioan, baina hau hobetzeko minaspre asmoan. Hartu leike klase bat olatzen ondoan, egiten badiguzu erdi prezioan. Nora esan dut auskalo, pentsatu egin dut nik, ta gero segitzeko bazuten indarrik. Titulo batekin gu orde finiturik, benetan utzi gaitu zintzilik zintzilik. Zintzilik utzi gaitu bion arabera, baina joan gaitezke harekin klasera. Gure ahotsa ondo eta hobetzera, hurrengo urtean biok goaz labozera. Ta gero flipatzekotan kutsa txiki horrena, gorria behin eman eta akabo problema. Nirea ez da izan ez musikarena, baina gaur ikasi dut beharrezko dena. Musika instrumentuekin gabiltzagu grabe, baina flipatzeko akatxarro alaren. Nik zeuzer ikusi dut, igual da ez eben, gozeko bateria, baina estilo gabe. Bi gitarra kutsa eta egoera aztertu, bi pertsona zeuden soilik eta bost instrumentu. Txalapartariak ere bada ez bada agertu, hurrengoan gu bezala ezer gabe agertu. Guk dena ematen dugu ezer esan truke, tala ere ez da geratzen minaspre horren putre. Instrumentu gabe eta etortzea usten, ziur horrela ere gaizki utziko gaituzte. Baina esker ze estiloa eta ahotsa gozoan erea ez da hainbeste, ez azikirari esker daukat ahotsa sakarra eta garuna makarra, zer egingo diogu hola hainbeste ordu, eta koan erritmoa hola segitzen noa, behin hainbat laguntza
funtsa, eta airatolakuntza nahi dugu hemen dibultza, zuek zarete eta funtsa, hau bestela da gutxa, eskerrik asko denoi eta hori dago ongi jarraitzeko gaurkoan, hortxe daude ondoan, eta ez euki zalantza, orain da ez bata dantza.
Txaloak antolakuntzari merezi dute ze osti. Gu ere saiatu gara ondo egiten gaur noski. Oketa laikoak dantzan, ze ritmo ta ze abesti. Gero olatzek ze ahots, jagobak gitarra ezti. Azkenik ez bada dantza, askatasunez amesti. Mairu zurieri eskerrak portatu zara ederki. Euskara eta herri honen gordailu izan zaitez beti. Euskara eta herri honen gordailu izan zaitez beti.